Ze zati ditu loreak? Zer, zein eta zenbat galdetzaileak? Kaixo adiskideak, zer moduz? Gaur, zerbaiten gaineko azalpena eskatu eta eman egingo duzu. Egunero ikasten da zerbait berria, ezta? Nik gaur ikasi dut Euskal Herrian egun hizkuntza hitz egiten direla. Eta zuk, zer ikasi duzu gaur? Xabierrek lideri ikastolan zer ikasi duen galdetuko dio. Zer ikasi duzu, Gaur lorearen zatiak ikasi ditugu. Eta, ze zati ditu? Jakin nahi duzu? Bai. Ekarri lore bat. Galderak egiteko, galdetzaileak erabiltzen ditugu batzuetan. Zer galdetzailearekin horrela eratzen ditugu esaldiak. Zer galdetzailea eta aditz laguntzailea dagoenean. Zer ikasi duzu? Lidek honela erantzuten dio Xabierren galderari. Gaur, lorearen zatiak ikasi ditugu. Zer galderaren erantzuna lorearen zatiak da. Pluralean dago. Beraz, aditz laguntzailea ere pluralean jarriko dugu. Ditugu. Galdetzailea izenarekin badoa, izena mugagabean jartzen da. Artikulurik gabe. Adibidez, ze zati ditu loreak? Gauza bera gertatzen da, zein edo zenbat galdetzaileekin. Zein liburu irakurri duzu? Zenbat ikasle daude gelan? Galdetzailea, izena mugagabean, zati, liburu edo ikasle eta aditza. Lagundu esaldiak osatzen. Zein jarriko dugu? Zati, zatia, ala, zatiak. Ze zati ditu loreak. Zein jarriko dugu? Ariketa, ala, ariketak. Zenbat ariketa egin dituzu? Zein jarriko dugu? Ikasle, ala, ikasleak. Zenbat ikasle daude gelan? Zein jarriko dugu? Liburu, ala, liburuak. Zein liburu irakurri duzu? Zer galdetzailea erabiliz egindako galderak? Zer, zein eta zenbat galdetzaileen ondoko izena beti mugagabean deklinatzen da, eta ez du bukaerarik hartzen. Ondo segi eta beste bat arte.